Zer egin behar dugu orain? Zer egin behar dugu? Betakia zer, baina zerbait bait. Ezin utziko diago hemen. Ziur alago hilda dagoela. Gure amona zena baino hilago zago gizona. Eder egin diegu oraingoan. No, hago isilik, ez diak eta pentsatzen usten. Banekien ez nuela zuen putakeri honetan sartu behar. Banekien... gaizki jokatzen ari nintzela. Isilduko alaiz, bele beltzarena egiten ibili gabe. Banekien kartzela zuloan bukatu behar genuela. Zergati sartu ote naiz zulo puta honetan. No, hago geldi, eta saia gaitezen lasaitasuna gordetzen. Ez diat kartzelara joan nahi. Inor ez du kartzelara joango. Ondo jokatu behar dugu hemendik aurrean, hoxe du kontua. Venga, lagundu eda gorpu eskutatzen.